Ukle eskolan, aniztasuna aberastasun bat da, baina erronka bat aldi berean. Erronka horretan, euskara ezinbestekoa da. Horregatik, gure ikasle guztiek gure hizkuntza lantzen dute. Euskara ibilgailu bat izango balitz, nik uste dut ibilgailu bat izango zela, leku guztietatik joan daiteke ibilgailu bat, mendiak, herriak eta leku guztietatik. Hori oztopo batzuekin, baina beti aurrera jarraitzen du eta ez da inoiz izorratuko. Lan mundua aldatzen dabizen, teknologia berrien inguruan euskeraz berba itxia garrantzitsua da. Euskeria ez dalako iraganeko hizkuntza bat, etorkizuneko hizkuntza be badalako. Nire ustez, euskara jakitearen abantai nagusia da pertsonarekin komunikatzeko eta baita ere pertsona berriari erakusteko. Eta nire kasuan, lan munduan sartzeko, euskara oso garrantzitsua da. Nik ikusten diatena dek, enpresa diagun eta ire inguru giroa euskeraz euskaldune balin badek azkeneako gehiago integratza izela eta launek egiteko garaiek asko zera harreman sakonagok lortu izkekela. Euskara ikasten ari gara, nik kasua hitzen esan egia galditu eta herri txikitako tezetara joan. Adibidez, Idiazabalgo tezetan hitz asko ikasi izan ditut. Zure kabuz ikastea, adibidez, telebista ikusi edo irratia euskaraz entzun. Egunerokoan lagunekin egiten dugun zerbait da, eta oso gustora da nire nortasunaren oinarria da. Ni Abderraman naiz, 18 urte ditut, Argeliakoa naiz eta urte batekin etorri nintzen hona euskaraz ikastea. Kaixo, ni Anatoli naiz, 11 urte ditut, ni Ukanikoa naiz, euskara hemen ikasi hemen. Egunero saiatzen naz euskara hitz egitea, bai nire lankideekin, lagunekin, familiakin be bai, eta euskaraz bizitzea asko gusteta jat. Kaixo, ni Moja naiz, 16 urte dauket, Senegaletik etorri naiz, euskara lagunekin hitz egiten du. Kaixo, ni Majbin naiz, ni 16 urte ditut, ni Pakistankoa naiz, nik euskara lagunekin. Niretzat euskalkien garrantzia da, jaio nahi ez ni euskalki batekin, bizi nahi beste herri batean beste euskalki bat daukana eta moldatu naiz bieretara. Eta tokian tokiko bakoitzak beria. Ni Oier naiz eta euskararen egoera hobetu daitekela uste dut. Euskarak dakin jendia euskaraz hitz egiten eta ez dakienak ikasten badu hobeto. Ni Uerne naiz, Brasilekoa naiz, Zumarraga bizi naiz, eskautegia, etzi nizen. Abiz ezan niretzat ez da izen gauza euskera mantentzeko formulie aurrera eratie, betidanik, lagun, famili edo lankideekaz euskera zein daude berba. Euskaraz ikasteko aukera asko daude, animatu ikastera. Euskaraz agurtzea ilusio handia egiten die. Nik jeparekin agurtzen dut. Euskaraz jednio. Baske monu bole. Euskara nos une. Baski हमें मुत्हिद करता है. Euskara nos une. Euskara tresna ona. Euskara batzen gaitu.